Garaizaiak bizi ditugu. Kapitalismoaren sakoneko krisialdi batean murgilduta gaude, eta gauzak abiadura bizian aldatzen ari dira. Aldatzen ari dira bai, baina ez guk nahiko genuke norabidean. Hain zuzen, gutxi batzuen interesei eusteko kapitalismo are basatiago bat sortzen ari dira. Eskubide gutxiago eta prekaritate zein oro har zapalkuntza gehiago zabalduko dituen bertsio bat. Kapitalak beharrezkoak ditu bere interesak bermatuko dizkioten morroiak, lan zikina egingo diotenak. Bai eta mundu zen Euskal Herri justu baten alde borrokan ari direnak jopuntuan jarriko dituztenak. Horregaiti beraz, nabari ditugu geroz eta maizago diskurtso erreakzionario eta fasistak. Morroi horiek Euskal Herrian aurpegi ezaguna dute, espainolismo eta jakobino erreakzionarioa. Hamarkadaz hamarkada fasistek Euskal Herria izan dute jopuntuan, eta oraingoan ere Euskal Herriaren aurka ari dira. Gure aurka datoz bai, hain zuzen hemen baditugulako zapalkuntzarik gabeko herri bat eraikitzeko aukera. Garaiak borroka eskatzen du, fasismari ezetz esateko, baina bereziki Euskal Herria irabazteko ordua delako. Euskal Herria irabaztea baita, fasismoari aurre egin eta zapalkuntzari gabeko jendarte irabazteko modu bakarra. Gure herriak biziraun dezan, askatasunez bizi gaitezen eta oraingoan bai, aldaketa gure alde izan dadin. Borrokara beraz, irailaren 13an denok Donostiara. Irailaren 13an denok Donostiara. Irailaren 13an denok Donostiara. Euskal Herria irabaztera goaz, fasismari ez.